Gaurkoan, Bilbon, Gatzaren matxinada delakoan parte hartzeagatik, Espainiar agintariek hildako lagunak oroitu ditugu. Orduan, agintarien gehiegikerien aurka altxatu ziren herritarrak. Segozkien eskubideak defendatzeko eta bizi baldintza duinak eskuratzeko matxinatu ziren herritarrak. Herri mobilizazioa izan da egoerak eraldatzeko tresna. Borroka eta mobilizazioaren bidez eskuratu ditugu eskubideak. Herritarren borroka da historiaren motorra. Ezinbestekoa da ideia hori present edukitzea gaur egun, bereziki garai gogor hauetan. Eskubideak ez dira zerutik erortzen. Eskubideak borrokaren bidez eskuratu eta defendatzen dira. Latza da gaur egun milaka eta milaka herritarrek pairatzen duten egoera. Langabezia, miseria, prekarietatea, etxe kaleratzeak, emigrazio forzatua. Erabat injustua den eredu ekonomiko eta soziala du oinarri egoera honek. Gutxi batzuen diru goze asegaitzak. Eta berriro ere, historian zehar eman diren bidegurutze horietako batean gaude. Bi aukera daude, justizian eta pertsona eta herrien eskubideetan oinarrituko den eredu bat edo orain artekoa mantendu. Ez dago hirugarren biderik. Hala, Euskal Herria Bilduk oso argi du norekin dagoen eta ze eredu nahi duen. Eraldaketa soziala eta burujabetza osoa da gure eredua. Pertsona guztien eskubide guztiak aitortu eta bermatuko dituena. Eta noski, krisiak kolpaturiko sektorekin bat egiten du Euskal Herria Bilduk. Borrokan dauden langileekin, etorkinekin, eredu honek bigarren mailako pertsona bihurtzen dituen emakume guztiekin. Etorkizunaren alde borrokan dauden gazteekin. Euskal Herria errebeldea eta borrokalariarekin egin nahi du bidea Euskal Herria Bilduk eta era berean bere bozgorragailua izan Europan.